Asian erositako merkantzia Bartzelonako portura iristen zenean, benetakoa baino produktu gutxiago eta prezio baxuagoan aitortzen zuten. Materiala lurra ukitzearekin batera, importazioaren muga zergan aurrezten zuten. Ondoren, Txinatik ekarritakoaren 60% beltzean saltzen zuten, eta horrela lortzen zuten balio erantziaren gaineko zerga eta elkarteen zergaren bitartez iruzurra egitea. En un almacén con un volumen de circulación de mercancía muy importante, con 5 trabajadores permanentemente al pie del cañón, como se suele decir vulgarmente, emitir 2 facturas en un día, pues realmente era muy significativo. Ogasunak handizkako 23 enpresa txinatar salatu ditu, 2007 eta 2011 urteen artean 64 milioi euroko iruzurra egiteagatik. 43 lagun daude inplikatuta, gehienak txinatarrak. Aduanako langile batek lagundu omen zien fakturak faltsifikatzen.